Atxaldeon gaurkoan Mentxu Izturiz daukago gurekin Amatriuskako kidea eta sortzaileetako bat eta umeekin eduki behar ditugun gomendio batzuk ekarri ditugu gurera. Atxaldeon Mentxu. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi, pozik, hemen egoteaz. Guk ere, eskatu orduri igual. Bai, normal, bai, hau da, nire giroa, ez. Bueno, bai, hasiko gara zure giroari buruz hitz egiten. Kontigu zu, Amatriuska zertan datzan zentro, zer egiten dituzute, zer motatako lan egiten dituzute bertan? Bale, Amatriuskan gehien bat lan egiten dugu ume jaio berri eta lehenengo 2 urte horiek familia giroan. Azkenean lan egiten dugu familiekin. Azkenean hau sortu zen ni ama izan nintzenean lehenengo aldiz, 2 ditut. Bueno, nire munduan kasgora jarri zen eta sortu zitzaizkidan beste behar batzuk, beste informazio mota baten bilaketa hasi nintzen. Eta 2014 urtean hasi nintzen lehenengo aurrera mailekin, pixka bat eta zeinu hizkuntzarekin, tailerrak egiten familiekin, aholkularitza zerbitzua. Horri biltzen nintzen Nafarroa osotik nire motxila aurrera mailez beteta, nire panpina beso azpian, eta gora eta bera. Eta 2016, datak mugitzen zaizkit. 2017an beste aholkulari bat ezagutu nuen, Maria Arenzana, eta biak elkarrekin ikusi genuen Iruñan beharra zegoela zentru fisiko bat non familiak behar zuten aurrera mailen kontuan, aur masajearen kontuan, edoskitzearen kontuan, lokal toki fisiko bat. Eta han bertan eskaintzen genituen beste profesional batzuekin kolaboratuz, hainbat tailer edo ekintza ezberdinak. Eta horra ginen ibilbidea, eta poliki-poliki ere sartu egin ginen lanean kotxeko aulkien segurtasun munduan. Ikusi genuen garrantzi hori ere bai, Iruña mailan, eta hortan hasi ginen orain dela 3 urtea. Eta gaur egun, Ripagainan gaude, ze gure bilbide hasi zen Rotxapean, oso polita. Eta orain dela urte terdi, Ripagainera mugitu ginen, behar genuelako pixkat espazio gehiago, ekintza gehiago egiteko. Horregatik orain dela nahiko urtetxo hasi zen guri bilbidea, gaur egun gure seme-alabak koskortu dira, baina horiek izan ziren pixka bat guri bultzada eman zigutenak. Ibilbide luzea, baina ere jendea gutxinaka ezagutu izan zaituzte, ezta? Bai, egia da hasieran nahiko lan gogorra izan da, ze, ere baditugu hemen gure gizarte mailan nahiko estereotipo edo mitoak umeenganako, jaioberrienganako, ematen du jaioberriak, askotan gure ganako manipulazio bat izan nahi duela, betiko entzunak deno ditugun esagertu hainbeste besoetan, ari dizula, pixka bat zurekin jolasten, eta bai hasieran asko kostatu zitzaigula pixkat buelta ematea horri, eta umearen beharrak ikusita, gu amataita bezala, onartu behar horiek eta asetu. Hau da natura oso ondo pentsatuta dago, eta hori da hasieran kostatu zitzaiguna. Pixka bat adierazi umearen beharrak eta familiak asetzearen behar hori asetzeko ez zegoela zer gaizki egina eta zerbait naturala dela. Baina egia da gaur egun oso zabalduta dago, lan gogorra egin dugulako eta jendea oso ondo onartzen du, oso gustora bizi da bere umea besoetan duela, bere edoskitzea disfrutatzen du, orduan oso polita dago horrek giroa Iruñan. Oso ongi. Jau da bertan daukagu, bidaiak hor daude, hainbat kilometro kotxez edo beste motatako ibilgailuetan. Karo, zuek ere, segurazki data hauetan, hainbat duda jasoko dituzute familiek ekarritakoak, ezta? Zer motatakoak? Bai, azkenean udan eta zubietan eta orduan etortzen zaizkigu etxetik ateratzeko gogoak eta gehienetan kotxea dago ekuazio honetan. Orduan hor etortzen dira zalantzak gehien bat, igual aulkia txiki gelditu zait, nire umea ez dut eroso ikusten,
aulkia ondo jarrita daukat, ze azkenean, bueno, badu bere gauza eta amatasun eta aitatasun kontu guztietan berriak gara denok, eta ez dago ere informazio gehiegirik, orduan bai, zalantza asko gehien bat aulkiak noiz gelditzen dira txiki, noiz aldatu behar dugun aulkiz, eta gu dugun aulkia segurtasun elementu guztiak dituen, ez ondo jarrita dago, ez horiek dira normalean zalantza gehienak. Eta jendea normalean duda hauek kentzen ditu zentrora joaten denean. Bai, guek ematen dugun aholkularitza zerbitzuan, gehi egiten duguna da ikusi aulki horiek egokiak diren, zeren behiratu behar ditugu hainbat gauza aulki batean, behiratu behar dugu segurtasun elementu guztiak dituen, kilos eta altueraz umea tamaina egokian dagoen, ez handia, ez txikia, zapatak bezala, ez da ibiliko zapata handiekin ez txikiekin, eta ere, kaduzitatea. Azkenean ere, ematen dugu aulkiak betiko direlako, nire lehengusua eman dit, nire koñata eman dit, aulki horrek 20 urteko aulkiak ikusi izan ditugu. Orduan, hartu behar dugu pixka kontzientzia, gure umeak direla gu baino gorputzez, biguinagoak, sensibleagoak, eta ahalik eta gehien babestu behar ditugu, gehien bat kotxe batean. Orduan, segurtasun elementu hau, aulki hauek, oso garrantzitsuak dira. Eta edozein gauza ez du balio. Noski baiat. Zentroan eskaintzen dituzten zerbitzuen artean, badago bat oso kuriosoa iruditu zaidana, kontramartxarena. Azaldu guzu pixka bat zertan datzan praktika hau. Bale. Hau da, Europako iparraldeko herrialdetatik etorri den segurtasun sistema bat, non umeak ahalik eta gehien gutxienez 4 urte, zentzuaren kontrako martxan dijoazte. Hemen asko zabaldoa dago lehenengo grupo 0a kontramartxan, baina gomendagarria da luzatzea, gutxienez 4 urtez. Honek emarten dugu segurtasun gehiago kotxean. Kontua da, ume bat aurreraka begira doanean, kotxean arnez batzuekin, frenadaren bat edo bultzadaren bat balima dago kotxe horretan, umearen gorputza gelditzen da erabat helduta eta bere burua aurreraka mugitzen da dezelerazio hori jasatzen duelako gorputzean. Ume hauek ez dute garatuta bizkarrezurra. Orduan, burua aurreraka gorputza aulkian helduta, lepoak hartzen du kriston indarra. Kriston kolpea, eta hori mingarria izan daiteke. Kontramartxan joaten bagara, umearen bizkarrezur guztia eta burua, aulkiaren eserlekuaren kontra apoiatzen da, eta ez du jasatzen inongo tensio punturik. Orduan, segurtasun modu honen helburua da, edozein istripuetan, lesion 0 esaten dena. Osea, umea erabat onik ateratzea. Hori da kontramartxaren helburua, eta ikusten ari gara herrialde horietan horrela direla. Umeen errepidetako heriotz tasa oso baxua da. Oso abantaletxua da dirudi, bai. Gaur egun normatibak zer dio honi buruz? Estatu mailan normatiba nahiko eskasa da. Ze azken finean, estatuko fabrikanteak oraindik ari dira lan horretan, orduan ere ikusten dugu normatiba eta fabrikazioa azkenean beti eskutik joan behar dira. Nahiko eskasa da. Bakarrik behartzen gaitu lehenengo aulkian, grupo 0 edo hemasikosia, ezagutzen ditugu izen askorekin, 15 hilabete arte derrigorrezkoa kontramartxan joatea. Baina oso eskasa da normatiba hau. Ikusten dugunez, beharrezkoa litzateke gutxienez grupo 0 bat kontramartxan izan beharko litzateke. Gomendagarriena da gutxienez 4 urte eta ahalik eta gehienez, ahalik eta seguruago. Baina normatiba gaur egun eskasa da eta tendentzia da poliki-poliki aldatzen joango dela. Hori ikusten ari gara. Baina aldatuko da familiak aldatzen dugulako. Familiak ari gara kontzientzia hartzen, gure umentzako segurtasuna bermatzen,
normatiba baino lehen. Ja, pixkat kotxea alde batera utzita, beste mototako gomendioak ere eskaintzen dituzute, umeak eramateko, adibidez Aurrera maila eta kontigu zu pixka bat ere. Bai, azkenean ere herramienta oso potentea da. Umeak behar du kontaktu hori. Gure jaio berriak, bere lehenengo mundua amaren sabela eta gero, da besoetan. Orduan ere gizakiak asmatu zuen herramienta, aurrera maila deitzen diogu. Azkenean da oihal bat umeak soinean eramateko guk eskuak libre ditugula. Eta gure bizkarra zaintzen dugun bitartean. Baina ume horrek eta bere garapena behar du mantendu posizio errespetu gutxienezko batzuk. Eta hori da igelatxoaren posizioa. Igelatxoaren posizioa zan nahi du umearen belaunak ipurditik gora, M itxuran, eta bizkarrezurra pixka bat C itxuran. Azkenean zu jaio berri bat hartzen dugu besapetik eta hankak ditu bildutak, eta dago bilduta bezala, posizio hori hemen gainean, gure bularraren gainean. Eta oso garrantzitsua da arnasbideak libre izatea. Ez izatea gure kontra, sudurra eta hoa, gure bularraren kontra, baizik eta masaia gure bularraren kontra eta arnasbideak libre dituela. Oso garrantzitsua da hori. Mantentzen badu arnasbideak libre, hankak M itxuran eta bizkarra C itxuran, ume horren garapena errespetatzen dugu eta laguntzen dugu, mantentzen dugu. Eta ez dago arriskurik umea erortzeko edo... Bueno, nik nahiko urtetxo lanean ez dut sekula ikusi ume bat erortzen, azkenean instintoa da hor prest daukagu, eta behar badugu hartuko dugu edozein tokitik, ez da hori gertatzen, azkenean bi esku daukagu, batekin manejatzen dugu aurrera maila eta besterekin umea ez dago arazorik, ez dago. Ez dakit beste gomendioren bat ere daukazuten zentroan? Bueno, edoskitzearena, gustoka balin bada alik eta mantentzea, ze oso nolagarria da, posible den edo den kasu horietan, ez dagoenean edoskitze naturala ere errespetu egin daiteke gauzak eta disfrutatzen eta azkenean emakumeak askotan gure gain hartzen ditugu ere, gizarteak bidaltzen dizkigun mezu arriskutsu horiek, eta ematen dut titia, ematen ez badut, ez nahi zain amatxo hona bat ere ez, ongi etorriak dira guztiak, amatxoak dira, eta igual eguraldia, orain udari begira, gomendatzen dugu umearen beroaren kontuarekin, izatea kontua bestea burua, krema ematea, ez izatea azalaren kontra, sartzea beti oihal natural bat artean, ez izerditzeko hainbeste, eta badaude aurre mailak udara begira beste oihal mota batzuekin freskoagoak, orduan gauza horiek kontutan izatea. Oso garrantzitsua da bai. Dauden hainbat faktoreta ikusita. Beste gai azaltatuz, ekarri dituzu hainbat aulki eta erakusteko, nire dituzu erakutseko ditugu? Bai, dira, irudi batzuk grupo desberdin batzuetan, eta pixkat azaldu zein diren igual familia artean egiten ditugun araz ohiko desjakintasunagatik, hobetu daitezken gauza batzuk erakustea. Erakutseko ditugu. Itzuli gara, mentxurekin gauden, eta orain, esan dugun bezala, aulki pare bat ekarri ditu guri gobendi batzuk emateko, ezta? Bai, pixkat erakusteko familiei, horrela bere kotxean begiratu dezakete, ze aulki mota duten, hobetu daiteken zerbait, ohiko pixka bat, informazio pixka bat. Adibidez, ekarri dut Grupo Zeroa, deitzen dena, jaio berrientzako aulkia, eta lehenengo hilabete urte terdira. Hau legeak esaten digu, joan behar dela, martxaren kontrako zentzua. Baina hemen, normalean, aulki hauek badaude zinturoiarekin joaten direnak,
Baina oso ohikoa da eta ikusten dugu, hemengo hau, gaizki deitzen diogun asa, ez da asa bat berez. Hau beti zabalduta eraman behar da, eta honen funtzioa da arko antibuelko. Deitu. Hau, zinturoiarekin helduta doa, hemen daukagu esertokiaren atzeko partea, eta frenazo bat baldin badago, honek frenatzen du aulkia. Hau, kenduta baldin badugu, bueno, pues azkenean, umeak ez dago hain babestua. Orduan puntu bat nahiko garrantzitsua da beti, hau zabalduta eramatea. Eta egia da hau ezagutu arte, oso ohikoa da ez eramatea irekita. Orduan hemen daukagu aulki bat non bakarrik ditugu bi elementu segurtasun, arko antibuelkoa eta zinturoia. Baina hau hobetu dezakegu. Azkenean aulki batek 3 segurtasun elementu baditu, segurtasun guztiak ditu. Hemen daukat. Adibidez, base bat, non aulki hori jartzen da, eta hemen ditu 3 segurtasun elementuak. Lehenengoa da isofixa, kotxeetan dauden instalatzeko sistema batzuk, edo zinturoia, bigarren puntua behar duguna segurtasun elementua da arko antibuelko, eta hirugarrena, hanka. Gure kotxeko aulkiak baldin baditu 3 elementu hauek, erabat segurua da. Bai, baldin baditu bakarrik bi, segurua da, baina izan dezake beste bat. Orduan, alik eta elementu gehiago, alik eta seguruagoa. Aulki hau. Hala da, bai. Hau da, grupo 0. Badaude ere merkatuan grupo 0 bat, jaiotzatik 4 urtera artekoak, 18 kilo artekoak, eta badaude akontramartxan 25 kilo arte joateko aulkiak. Adibidez, aulki hau. Hemen umeak joan daitezke 25 kilo arte, 5 urte inguru arte. Eta hau da, azkenean, gomendatzen duguna guk alik eta denbora gehien eramatea. Aulki honetan, kontutan izan behar duguna, hementxe dugun pegatina hau. Plus test. Plus test hau, asmatu zuten iparraldeko Europako estatuak, hasi zirena segurtasun sistema honekin, ikusita Europatik igotzen ari ziren normatibak zirela eskasagoak. Europa sartu zirenean, normatibak horiek sartu ziren, eta beraien segurtasun sistema baino askoz eskasagoak ziren. Orduan, asmatu zuten Test Plus izeneko segurtasunaren kalitatezko zigilu bat, horrela hango familiak, pegatina hori ikusita, bazekiten aulki hori. Lehenengo gauza, martxaren kontrako zentzuan zirela, kontramartxa, eta segurtasun elementu guztiekin. Oso zorrotza da zigilu hori, orduan hori izan zen pixka bat normatibari buelta emateko, familientzako azkenean gia bat. Igual ez dakizu gehiago aulki buruz, baina ikusten baduzu plus test, badakizu dela oso segurua. Eta hemen oso garratu dago pegatina hau? Hemen gehien bat goitik etortzen zaizkigun aulkiak. Noski. Bai, gehien bat dira Norvegakoak, Sueziakoak, hango markak dira. Eta, hemen estatu mailan poliki ari dira. Eta zentroan ere saltzen dituzute aulki hauek? Bai, baditugu ere bai, saltzen ditugu, baina beti guk gure funtzionatzeko modua guztian beti da probatzea. Osea, azkenean bai gara salmenta puntu bat, baina ez dugu bakarrik saldu. Nahi dugu, garen moduan, aholkularitza eman, probatu. Eta ikusten dugunean dela, bai aurora maile, bai aulki egokia, familia eta ume horrentzako, orduan, bai dago aukera hor erosteko. Baina gure lan garrantzitsuena da aholkularitzarena. Oso handi, bezakit beste konturen bateren nabarmendu nahi duzun? Ez, printzipioz, hori, 3 elementu segurtasunak, eta zentzuaren kontrako aulkietan
dagoen garrantzitsuena, ze barruan gure seme-alabak daude, eta haiek azkenean dira gure bizitzan gehien babestu behar ditugunak. Así nire gomendioa da kontramartxan joatea. Oso ongi, Mentxu, mila esker ekarri dituzun gomendio hauek oso interesgarriak iruditu zaizkit, oso interesgarriak ditugu dira segurozki audientzari, eta beste batetan ere etorri nahi baldin baduzu, ongi etorria izango zara. Bale, eskerrik asko zuei. Mila esker.